Izet ez da kirol bat urazpizen etxena da, piztina batetan. Iru, bos metro sakonerako piztinatan. Eta bi porteria dauz, eta sei jokalari zein aurka. Eta gero kanpoan dauz, beste sei aldatzeko. Eta orduan, enbiozuna da, baloie, sartu bestien porteri izan. Baloie da, da pelota bat, ure da gatxagaz nazteta duena, orduan ez da arri bate moduen urra aspira jauzten dena, eta ez da flotetan, orduan badoa berantz, baina suabe, eta ba hori kontaktu hau. Eta horretxin ikustu dut, bai rugby horti doala, ze kontaktu dagoen ez, pelotideko nedo nork, besti aldotxoa garre, kendu, bota, ez da egit, edo zein modu kentxeko peloti, orduan horti dator rugby izena nik uste dut. Porteria saski bat, azkenean, saski baloiko saski baten moduen, baina metalikoa izen hori da, eta orduan egotea lotute piztina horren lurra aspira. Arnaza aldan momentuen, normalean, hori, ba, sei izaten bagara, ba, apur bat zehatzen zara, ba, kontrolatzen, ba, beti goti egurra azpizen non hor. Ba, igual ez da berdine jokaldi batetan hor beste batekin jotzen bat zauzen, edo peloti bat ekozun, edo beste bat eriken du, ba, orduan zure arnazak ez duan beste aguantetan. Edo, bat zauzen, ba, geldi-geldi, etortzi besti etortzi itxaroten, ez? Izatez tubo barikalko genuen jolaztu, baina tuboan funtsiño bakarra da, ikustie jokaldi zen ondauen. Azkenien, ur goizen dauen jokaldari ziren, dau berabegire gafakin, eta ikusten jokaldi zen ondauen. Horren hori da, baka funtsiño bakarra ikustea jokaldi zen ondauen, eta arna sartxia. Kirometan dauz bi kategoria, dala bat neskak bakarrik, talde femenioa, eta bestean mistoa. Gure talien neska asko dauz, eta nik uste, bueno, bai moten txola bereizgarri bat, ez? Beste kirol batzukin alderatute, ba, goti ikuspuntu ezberdinek, bebai garrantzi eze moti kirolean ingerra bakarrik izen biherrien ba, movimentoari, jokaldizeri, taktikoari, ez? Ba, zentratu biherrien bakarrik ingerrien.